Erakusketa honen oinarria da batez ere gorputzen eraldaketaren onarpena. Guztiok, gure edadekoak gehiago jasan deu gure gorputzan aldaketa handiak. Emakumeetan agian alde nabarmenetako bat bularrak izan daitezke bere ezaugarri nagusienetako bat bezala, gorputzen aldaketan nabarmentasun hori azaltzeko modua. Geure gorputzak gizonezkoak ere aldaketa handiak somatzen ditugu, eta ni iktusa jazonetikan nire gorputza ez ezagutzearen puntuaren aiatu nintzen, eta nolabait emakumeekiko pixkat hurbiltasuna somatu nun, eta aurrezkero egin nuen erakusketa adierazteko edozein egoeratan dagoela, bai emakume eta bai gizona, balekoa dala. Edozein gorputz onargarria dala. Naiz edade, naiz kondizio fizikoa. Argala, gizena, nagusia, gaztea, guztiak balekoak direla, danak berdinak onak direla, adierazteko modu bat izan dut asmoa erakusketa honekin. Oinarriak, nire lan gehienek beti jasoitut, materialak berreskuratu eta berrerabiltzeko aldetik. Aurreko erakusketa guztiak ere alde hortatik joan dira, eta hontan ere topatu nintzen nire eskura soporte hauek dira nire etxean anaiak amatik kirolan dena jaso zituen baino jantzian erakustoki baseak bezala, eta soberan genitun mordo bat etxean, eta nik eskuratu dituen azkenean, eta oinarria danantzako berdina izanik, bakoitzean jasan nahi izan dut histori desberdina. Baten loretasuna, beste baten azal desberdinen eta kolorearen azalpena, beste batzun gorputza gogorra edo gorputz leunagoaren esanaia, beste batean hemen atzean dakaten bezala emakume umetasunaren eta pasatzen duen transformazio ikaragarria, bai umea dutenean bularrak handitu zaizkiela, gero umearen bularkentzearen prozesua destetearekin, eta gero gorputza gelditzen zaie guztiz makalduta, eta bera batek esaten ziren bezala, se me han quedado como calcetines, eta horrela adierazi nahi izan nun hontan. Eta pixka prozesua, amatasunaren prozesua hontan azaldu nahi izan duten bezala. Beste batzen naturaltasuna, beste batzutan azaldu nahi izan dut mastektomia bitartez, naiz eta bularra emakumeari kendu ere ez du bere emakumetaz ezer galtzen, naiz eta bularrak izan bere ezaugarri nagusienetako bat, ez da bakarra eta ez da ezaugarri ezinbestekoa. Mastektomia bular batekoa eta bi bularreko mastektomiare azaldu nahi izan dut, azaltzeko gorputz guztiak balekoak direla. Naiz eta gaixotasun bitartez, kaso estremo batean ere, bularrik gabe gelditu emakumea osoa gelditzen da. Holako burutazioan bitartez egin nahi izan dut, katalogo modukoa gelditu zait, baino pentsamentu desberdinak. Batzuk bularrak jarraiten ditu, beste batzutan titiztorroaren bitartez jarri nahi izan dute berdindu bere bular desberdinak,
nahiz eta hori berai askoentzako gero korset moduan erabili, beste batzuntzako ere nolabait lagungarria izan. Baina, aitzeki bezala, hori korset moduan hartu dut, nik egin duten bularretakoaren keinua egin dut korset moduan eta bularretarako kartzela bezala. Eta holaxe, beste batzutan jarri dut urrezko azalakin, beste batzut beltza, beste zilarre burtinezkoarekin, beste batzutan argiak jarri ditut, titipuntetan, ezinbestekoa da, eta esan behar dakat niri betianik erakarri naute asko emakume bularrak. Nolabait, emakume ezaugarri bezala, nik ez naiz gelditu bere erakartasunaren alde hori ere somatu gabe. Eta holaxe erakusketa pixkat hori berdintasunaren alde, azal, neurri, kolore, bategabe, eta edozein diot benetan danak diala balekuak eta doaigarriak. Danak dira onak, gorputz guztiak.